Iñaki, eta inoz, Abadiñoko udaletxe jarri izan zure aititerekin Luzio, zelan errepresaliatu izen zan gerran, gero inoz, jarri izan harreman eta zen, botain zaitu, botain zintuen udaletxetik, baina guk errekonozitzen dugu, edo inoz eukitu zu errekonozimentu hori? Bin izango, bin, hau frontui barriztutezeak, barri dola eta zazpizen edo, barriztuta, ez da? Inabazio izanean, amai zutxian, aitite preparizio ondoz inabazio homenaje modu nitzio, homenaje modu entzela, armai beha iniku izan da bat, homenaje bat egin biditzeu. Iriban ama eleante, korbatak gila ez, trajian da baina eleante. Etxutxian, fiko ez kortazirkuito egon gozan, etxutxian nik kontu guzuletxuan, zeidu ni egon eta 6 urte bekin gure joazen da, zeidu kontu guzuletxuan, etxutxian ezetako aprezio egin, ezetako ez. Hori zen gozan Abadiñoko frankistekin, ez da? Frankistekin, bai. Eos, aprezio etxutxian.